Kaixo eta ongi etorriak beste egun batez Ur eta Lur saio honetara. Gaurko saio osoa Arizkunen egin dugu, lehenbiziko oilaskoen inguruan solasteko gara, lau haiz eta oilaskoak aipatuko ditugu, eta horretarako Mikel izanen da gurekin, oilaskoen inguruan ibilita gero, mahasgintza eta ardogintzaren inguruan solastuko gara, eta horretarako Baztango Xurie proiektuaren inguruan solastuko zaizkigu, Ana Iriarte eta Iñaki Bengoetxea, eta honekin Baztanen egindako saioari bukatutzat emanen diogu. Saioaren hasieran esan bezala, gaurko honetan, lehenbiziko atalean, Baztango oilaskoen inguruan solastuko gara, eta horretarako badakizue Baztanen lau haiz eta oilaskoak aurkitzen direla, eta guzti honen erruduna edo sortzailea Mikel Jaimerena dugu. Eta Mikel, esan duan bezala, lau haiz eta marka, zure oilaskoak saltzeko erabiltzen duzun marka. Ez dakit pixko bat proiektu honekin, Baztango oilaskoak noiz hasi zinen? Urte asmentan nola zen saltzen, batez ere saltzen. Proiektuak ja badu denbora gehiago, urte bat, o bi urte ja badu proiektua, baina, saltzen urte asmentan bai. Hasiera guztiak gogorrak izaten dire, are gehiago, hemengo neguak ere nahiz eta hotz handirik aurten ez egin, ez da batera eginak izaten, euria dela edo eguraldia dela medio, eta orain berriz, uda berrian, udari begira, gauzak beste modu batera ikusten dire, ez? Hilabete batzuk pasatu dire, urte hasieratik, urterdia joan zaigu iaia, eta kontent zaude ez proiektuarekin? Bai, arras kontenago, porque, ja idiot hartzen martxa oilaskoki, porque ez nahi ideik ere, eta gero salmentakin batez ere, porque oilasko gehiena hainiz saltzen Baztanen, eta hoi da, onena, Baztan altzaitena. Bai, Baztanen bertan saltzia zure produktua, klaro. Bai. Oilaskoak saltzeko, gu konsumitzaileak jateko, baina hor badire ere, beti ere, zuk prozesuan hasten duzulikan, txitu direlikan, edo ez dakit ze adineko oilaskoak izaten dire, bertara ekartzen dituzulikan. Orai neguen ibili dut 3 eta 4 astekin. Porque oiniken txabolak ez dut egokitu egun batekin kartzeko eta bero kontzeko eta hola, baina hemendik ez dakit, urte azkenera aber jazten naizen egun batekin kartzen. Egun batekin ekartzekin behar bada txitua bera merkeo erosten duzu, eta errentagarriago aterako zaizu ez, ekoizpena. Bai, merkeixago, eta gero ere bai iten dire tokire ere lasterrago, eta fuerteixago ere bai. Saltzeko orduan, konsumitzaileak nolako oilaskoa nahi izaten du? Ze tamainakoa, zenba denbora kostatzen zaio ikia oilaskori? Oilaskoa kostatzen zaio, ni kontzen dut pixki gora bera orai hainiz kartzen 3 astekin nola, eta ni kontzen dut hilabete pare bat. Eta, baina, jendia bada denetai, nahi duena 2 kilokoak, 2 kilotik gorakoak ere bai, eta baina gehienak igual txikixagokoak. Kilo eta kilo terdin hartiertan, bai. Zure oilaskoak, lau haiz eta oilaskoak, beraien berezitasuna ze berezitasun dute. Adibidez, atzekalde hontara behitzen dugu, badute beraien partzela, pixko bat kanpoan kirola egiteko, pixko eta isialdian ibiltzeko, eta dana kontatzen du azkenan, ez? Kalitatezko oilasko atatzeko. Bai. Dudik gabe janaria kontatzen du, alde batetik, eta gero haundi ziten du ere, oilaskoa lasai balin badago bere tokian, gustora, ez balin badu preokupazionik goiko ekazkiekin eta olako gauzekin, lasaiago egoten da eta haragi ere xamurro izaten du beti. Alde horretatik lasai xamar daude, bada beste pizti edo arazorik edo kezkari badute edo suertatu da? Ez, hemen azken untera sartu zait egazkin bat eta ez dukusi, eta izorratu da bat bakarrik, baina, ni momentuna ez dut arazoik. Baina batez ere da arbolangati, porque gehien bat dago estalita eta horrek egiten du handiz. Bestetikan, handitzeko jan barra dute, eta sartzen duten hori hona izan ezkero ere, laguntzen du ez, azkenean haragi hona atatzeko. Bai, dudik gabe, pentsue, nire kasuan dut hartua eta transgenikorik gabe, eta
Eta, bueno, lehenbizikotik azertatu ginuen pentsuekin, eta gero hemen jaten dutena ere bai. Bestetik ere, bueno, ura beharko dutez, garrantzitsua izanen da jatea bezain garrantzitsua ura ere ez, eta gero ere temperatura, ez? Temperatura egoki bat beharko dute ere, ez? Bai, nahiko kapritxosoa die oilaskoak, gustatzen zaiote ateratzea goizik eta gero gaualdera ere bai, eta gero eguraldi kontuekin ez zaiote gustatzen ez aizik, ez sobera iduzkik, ez urik, nahiko kapritxosoa die bai. Eta bueno, zu saiatzen zara mimo guztiak egiten, ez? Aber, posible denean, ongi egon daitezen, ez? Bai, jak ez duten umik nik, pues, zaitzen dut umia bezala. Gero ere, bueno, salmenta esan dugu, zorionez, orain arte, gehiengoa bastanen saltzen duzu, hori da printzipalena, ez? Kate hori alik eta laburrena, salmenta katea, eta lehenbiziko produktua, bertakoek maitatu behar dute, bertakoek baloratu behar dute, eta hori etorkizunari begira, pauso handi bada, ez? Bai, nire ustez zure produktua bertakan baloratzea da izugarria, porque horrek nahi du arrasona dela. Arrasona dela, porque zaila izaten da, normalian kanpoan saltzen da haundiz kasotan gehiago etxen baino nire gertatu zait arrebez bai, eta arraskontenago bai. Salmenta puntuak ikusentzuleak ongo dire esaten, nik ez dut probatu eta probatu behar ditut, lau haiz eta oiaskoak. Ez dakit, bastan mailan adibidez, salmenta puntuak nun izaten dire. Bai, zite hemen bastango izatik, erratzun altxuko denda da, koldon denda, gero narizkunen Jesusen karnizerien, eta Elizondon ja Robertok eta hau, esartek, eta horti bera ja sinplin, gero zumbilako aratagien, eta hola, eta guti gehiago ja. Eta merkatu ere ez egit jarraitzen zuen egiten, osteguneko merkatu hori jarraitzen da, eta hor bertan izaten zara ere edo? Bai, merkatuen hortzegunero gaten ez, eta kontenago, porque saltzen dut, gehiena saltzen dut hor, eta jendia ikusten dut errepikatzen duela, eta orduen ni pozik. Pixko bat asmenta da, hilabete batzuk pasa dire, martxa hartzen ari zara, eta etorkizunari begira pixka bat tamaina hartu beharko duzu, ez? Pixko bat ikusi beharko duzu ze beharra den, eta behar horren arabera pixko bat ekoiztu, ez dakit iruditzen zaizun jendeak esaten duen arabera urte osoan zehar izaten dire piko batzuk, edo salmente iruditzen zaizu estable xamarra izanen dela, nola enfokatzen duzu urte osoa? Hombre, nahiko establea bai da, baina izako du bere gora bera seguro, baina ez dakitzen bateraino. Ni uste dut nahiko establea dela hemen bastanen, eta bai. Momentun soriken ala ikusten dut, bai. Udari begira ere, turismoa urte osoan zehar biltzen da baztanen, baina ere gehiago uda partean, orduan behar badere, kanpokoak etortzen direnak baztanera, aukera izanen dute, ez, erosteko baztango jaskoa, eta sumatuko ere, ez, turista batzuk ere biltzen direla. Bai, turista l'uniko, hemen gelditzen badire egun batzuk pasatzera, orduen bai, igual kontsumitzen dutela, baina behazenaz gantorrien zaila da, oilasko bat hartzea zuri eta berek eramatea kotxean arraro xamarra da. Badie batzuk egiten dutena, baina bai. Bestetik, lau haiz eta marka, pixka bat ez egit, nolatan, izen bat jarri bartzaio beti ere produktu bat ere, eta zure kasuan nondik heldu zaio izen hori? Da, tokien gati pixket hau delako kasko bat, eta nahiko, gain batean gaude, baina, zelai, eta lau aldetik jotzen du aizia, eta horren gati bat ez zera. Eta zerbait patu behar, bai. Eta, beti ere jendeak askotan referentzia bezala izango du, baztango jaskoa, konkretatuz gehiago, lau haiz eta marka bat, jendeari sartuko zaio buruan, da ingo du, relazionatuko du, Mikelen oiaskokin, Arizkungo oiaskoak, eta hor dago azkenan, ez etorkizunari begira, indartu, konsumitzaileen gan iritsi, eta aurrera jarraitu ez, bizimodua nola ikusten duzu dela pollita, lasai bizizara gustora. Bai, ni lan unekin pozik, baina, ez da zuterten hemendik, nik ere kopurua behar dut goratu pixket estabilizatzeko, eta,
ikusiko dugu, baina ni uste dut badaila bide honetik behinpin badaia ongi. Administrazioarekin izan duzun esperientzia, burokrazia hori dana, oso astuna izan du da, edo aixa xamarera eman duzu? Bai, hortan da pixketola zailena igual netako soriken diferentziakin. Paperak lortzeko, permisuak eta gauzok beti erotzen atzute pixket. Oiaskoa hil behar da, eta hiltzen delikan ondotikan, saiatu behar da saltzen alik eta udona, ez? Ezakit, hiltegia nora eramaten duzu, nola egiten duzun prozesuri dana? Ni atatzen dut hemendik gauaz, gaten dut tafailaraino, Naparroan ez da bertze toki bat hiltzen denik, eta momentuen segitu barko dugu hor, baina ez dakit, naski, denbora guti gabe hasiko diren ustean, bakotxan horbera hortai bizi dena, itia bere hiltegi koizkor bat iparralden bezala, nola duten berek, bai. Horrek pixka bat gastu bat igual suposatuko luke, pixka bat infrastruktura bat, prestatu barra da lokalak tola, baina beste alde batetik kilometraia eta arriskua, karretera eta gaua zibili beharra, eta hori ere, bazkenean pausu bat gehiago izango da, bekio bizitzeko ez? Bai, dudik gabe. Ni orai berian gaizkiena eramaten dutena da, hango hemendik harako viajia, eta gero tartean pasten duzuna, klaro. Bai, bueno, gero handik heldu naizelai aldiuntera, Iruinen ere egiten du reparto bizket, baina, bueno, ez da asuntua. Nahiago dut hemen bertan bali mazen aukera, bai. Behin Oiaskoa hilda gero, Oiaskori jateko zenbat egunetako bermea izaten du normalean? Zenbat egunetan ongi mantentzen da Oiaskoa? Pues, badakit 8-10 egun egoten da kamaran batre problemik gabe, eta gehiago ere, bai. Baina hola, bai, egun disente, bai. Eta zu saiatzen zara astero izaten duzu Oiaskoak hiltegira eramateko, edo nola enfokatzen duzu? Bai, astero egiten du, bai. Hilean 4 aldiz eta astean behin. Eta hola ari naiz. Hemen bali manuen hiltegi igual, saiatiko nintzen igual, egun pare batez hil eta egun pare batez repartua iten, baina hola ezin dut. Hola tafailaraino ganez ez. Eta saltzen bada, eskaerak horri izanen dire, horre arategiak eta salmenta puntuak hasiko dire. Zaizu Mikel, ekartzu aste honetan pare bagi gongi saldu dela eta poliki galdezka, eta iristen da momentu bat, Oiaskori gabe geratu naizela ez? Seinale ona. Bai, gertatu zaita ondizaliz, maten dugu ezurre, baina gertatu zaita ondizaliz, eta ondizetan gelitu naiz gabe, asmentan, kartzen nuen talde batzuk, bortzeguneko talde batzuk, baina ezin nuen saldo, ez nuen klientik hasteko, eta gero produziona jautsi nuen pixket, 4 egunetara, baina oraia gelitzen naiz motz, eta hasi naiz igeten berriz bortzegun, 6 egunetara. Eta txabola bakotxan kopurua topia da 7 egun Oiaskotaraino. Bai. Eta horre ere, azkenean gero bolada bat suertatuko da, garbitu beharko direla ez, bazio sanitario beharko dela ere, imaginatzen dut, eta hori dana lotu berra eta ongi antolatu berra. Bai. Hasteko behar dut 4 txabolak patu martxan, orai dut 3, eta laugarren ere fite patiko dut, eta orden hartzen digun hobekixago. Ikusten dugu ongi modatzen zarela, pozten gara horretaz ere, eta beti esaten dugun, azkenean konsumitzaileek baloratu behar dituzte bertako produktuak, bertan baztanen, badire produktu aski onak, kanpoko produktuak erosi baino, eta zure segi zure martxan, etorri ginenetik, orduan eguraldi txarra egiten zuen, pixko bat ere zure ogibidean nahiko ilun ikusten zenun asmenta horretan, edo beti asmenta guztiak gogorra dire, eta gaurkoan eguzkiak argitzen duen bezala, zuk ere argitasun batekin ikusten duzu etorkizuna, eta ez da dira lainorik tartean jarri ez? Ez, balima da zapela bakarrik, eta bale. Oso ongi, ondo segita beste bat arte, Mikel. Bale, mil esker. Venga. Beste pena
Bigarren atal honetan Arizkunen jarraitzen dugu, oraingoan Aintzialde auzoan, eta ikusten duzuen bezala gurekin Ana Iriarte eta Iñaki Bengoetxea dira, beraiek Baztango Xurie markaren sortzaileak edo proiektuaren sortzaileak eta beti ere mastia, matxa eta ardoaren inguruan burubelarrei lanean dabiltzanak, eta bueno, proiektua okerrez baldin banago, urte batzuk hasi zela esana, 2013an zen. 2013an landatu genituen lehenbiziko bi partzelak, eta bueno, hau da hoietako bat, eta hoxe aurtengo iazko urrien bildu genuen pixka bat, eta ea aurten pixkat gehiago biltzenteko aukera dugun. Urteak egia esan agudo pasatzen dire, baina batzutan nahi izan da agudo pasatzea, ez? Horako kasuetan proiektu batean sartzen zaitelikan, nahi duzu etekinak ikusi, ez? Ilusioa, inbesteko ilusioa jarrita, baina produktu bat ateri eta, azkenean ardon bat egin. Zuen kasuan aurreko uztan, ja pixka toma kontakto bat izan zenuten Iñaki, ez? Ja ekoizpen txiki bat jaso zenuten eta hortikan ekoizpen horretatik lortu zenuten ja pixu bat zuen ardoa nolako izaten alden ikustea, ez? Bai, printzipioz bildu genuen bai izkiota txiki hemen, izkiota handia eta ondarra bizuri. Eta orduan horiekin olite aldean egin genuen frogak, ez? Abez ardo motak edo pixka bat bakotxa bere aldetik zera, hartzidura egin da, fermentazioa egin da, gero nahasketa ber nolako ardoa aterako zen, ez? Eta pixkat, forroak egin ditugu eta aukerak eta potentziala ikusi dugu. Eta benetan ere, posi gaude, ez? Ikusi dugulako aukera dagoela hemengo matxakin ardo on bat egiteko, gure helburua dena, ez? Eta, lehendabiziko froga hori eginda, 200 kilo bakarrik hartu genituen, Baina, aurten ja pizkat izango da lehendabiziko matz bilketa komertziala edo, eta ja helburua da 2017an merkatuan egotea Baztango Xurie. Ongi da, ilusioz beterik eta itxaropentsu, hala behar da izan, baina azkenean matxa kantitate batean eman arte, mastia mimatu behar da, mastia zaindu behar da, eta horre badur lana, ez? Ez egite zertan zabiltzaten, ze zainketak egiten duzu batipat? Bai, hoi da, azkenean prozesu luzea izaten da, eta orai ikusten duzen bezala, matxondo ekartu duteia porte bat, alambrera llegatu dira, eta oraiko neguen egindako lanak izan dire batez ere poda, inausketa, forma eman pixka bat matxondo hauei, eta oraiko lanak batez ere belarra kontrolatu, belarra desbrozatu, gero egiten dena da poda berde, pixka bate bakandu behar ez diren adarraketa, eta gero tratamentuak, behar diren tratamentuak. Ekologikoa nahi gara, eta hor beti kontrolatua dago tratamentuen afera hoi, eta kaldo bordelesakin eta ibiltzen garagu, eta hoixe da, pixka bate xarta oidioa ez sartzea. Ez sartzea edo sartzealik eta gutien, bai. Ikusten dugu alde batetikan, partzela batean mastian, badirela alde batetik pasilloak ez, eta gero izango zen matxaren erreldu bera, ez? Ikusten dugu hemen ere lurrean belarra badela, ezagit konkretuki nola moztua da, baina berexia da, ez? Bertan erein zenutena, ez? Guk, partzela hau nahiko pobrea da, eta hemen egin duguna da, negu partean edo udazken bukaeran txirta edo beza erein, ongarri berde bezala, eta orain egin duguna berriz pixkat moztu, eta ongarri berde bezala kaleetan, eta gero ongarritu genituen ere matxondoak, ez? Lana da, azkenean alde batetik badugu kaleak, desbrozatu beharra traktoreakin, eta eskuz desbrozatzen ditugula lerroak. Gehien bat horret du lan gehien, lerroa desbrozatzea, hasieran lehendabiziko egunean desbrozadorakin bat moztuta, txikitsua dago, baina orain gaur egun ja bat kentzen baldin baduzu, pentsatzen zenbat kilo, zenbat botila, orduan ja gauza pixka bat kontu gehiagokin eta hortan, bai, desbrozea da lan gehien ematen diguna. Belarra, beste horregaitik ikusi, normalan ikusten dienak, herribera aldetik edo herriosatik zer egiten da lurra landu. Lurra landu eta, ez duzu inolako problemari, baina holako tokitan hainbesteko euria eta holako baridadeak eta holako klima eta dena guk argi geneukan belarrakin utzi behar genuela, ez. Eta, horrek ematen digu gero lan gehiago ere.
Partzela honetan konkretuki, pixo kaxo batean gaude, eguzkitsua, airea dago, ezin baldintza hobeak, ez matxarentzat edo? Bai, hoi da, azkenean, partzelak bilatu genituenean ere, olako partzelak bilatzen genituen aireztatuak egotea, iduzkitsuak izatea eta malda pixka bat izatea, ura eta ez pilatzeko. Gero, unek horrek alde ona du, baina gero, adibidez, udaberri aldera, hormak ere jo zuen pixka batek asko hontan. Orduan, beti hoi da, izetsua izateak badu onura, baina batzutan kalte pixka bat ere egiten du, baina ez da problema hondirik izan, batzuk pixket hormatu ziren, baina ongi hartu dute berriz ere, bai. Behar bada klima aldetikan kuidatu gehien hartu behar den hori da, ez? Horma batek atarakatu ezkero? Gauza batzuen kontra ez dago zer eginik. Helikoptero bat ez dugu ekarriko, orduan egiten da, dirua duena egingo du, baina udaberriko horma horrek, bai, oin dela 2 urte ere eman zigun, Aste Santu aldean edo, eta aurten, nik uste maiatza hasieran edo hotzain zuela, edo apirila bukaeran, eta horrentu zen, horren kontra ez dago zer eginik. Beste gauza da, sartasa edo oidioa, edo basauntzek edo untxiek sartzen direla. Hoiekin, bai gorriko pantxok esaten digun bezala, akordio batera heldu behar gara beraiekin, berai pixka bat eman eta bestea guretzako, baina sartasa den bai hor dugu, igual, segurazki erronkan diena, udako erronka da, orain maiatza eta ekainan, sartasa ez sartzea. Ekologikoan izan da, hortxe borroka, ez? Pixu bat ekilibrio bat bilatu behar da, eta lehen esan duzuna, ez? Behar bada guztiz kentzea ezinezkoa da, baina ekilibrio bat lortzea, ez? Hoi da, bilatu behar da, azkenean beti sartuko da zerbait, hemen dagoen ezetasunakin beti egonen delako ze xartasa, baina bilatu behar dena da, horrek usta ez galaraztea erabat, orduan, zerbait beti galduko duzu, baina, bilatzea oreka hoi, eta hoi da, komertzialki usta desentea izatea, eta, beti bakizu ehuneko parte bat galduko duzula, bai. Partzela desberdinak ezaugarri aldetikak nahiko antzekoa dire, partzela batzutan variedade batzuk gehiago landatu dituzue ikusita ezaugarriak? Bai, hau adibidez, partzela hau oso pobre, idatze zela esan, ondoko bezalako bat, orduan, hemen dugu izkiriota txikia. Bestean, utxuko partzela, hor beti hazienda ibilita eta ongarri ditua eta kontrakoa da, eta horri dugu ondarra bizuri eta izkiriota handia. Eta gero, 3. partzela baten dugu ondarra bizuri eta riesling pizka bat jarri dugula. 3. partzela baten, horren momentoz 2 hektareekin ari gara, helburua da 3 hektarea. Eta, hor bidean ez. Partzela bakoitza bere ezaugarria ditu. Eta orduan hortik ateratzen den matxak bere ezaugarria ditu. Nesta gero variedade, ikusiko da, baina printzipioz variedade bakoitza bilduko dugu dena batera, ez? Bakoitza bere momentuan, baina nestamen izkiota txikia izan, eta beste baten izkiota txikia biet batera. Eta geratzen zaizuen hektare hori ere, aurrik ikusten duzue lehen landaketa hori egitea, eskuartean pentsatu edo? Hoi da, egin beharreko ondoko lanetako bat, eta hoxe, gure asmoa da, 2018an edo lako zerbait landatzea. Azkenean, landatzen duzunetik ematen hasten den arte, pasten diru urte batzuk, eta hoxe, eta guk pentsatzen genuen, guk egindako aurreikuspenen arabera, 3 hektarea behar genituen, orduen hoxe, konbeni da lehenbailen egitea, lehenbailen ailegatzeko produkzio osora. Bai, hoi da, hor tartean sartzen zaigu ere bodega egiteko lana, orduen, horre kudeatu beharko dugu bilan horiek, bai. Hori da, kasu honetan aurtengo uztan, espizio simbolikoa edo toma kontaktu bat izan duzen hortan, olitera eraman zenuten, hanin zenuten prozesu osoa, baina etorkizunari begira zuen proiektuan o zuen helburutan sartzen da upategi edo bodega propio izatez zuen bodega bat. Bai, pizka jenteak bodega edo beti entzuten duen, Errioxakoak edo kristonak, eta ez da kasua, beste filosofia da, mikrobodega zaten dena, ez gauza txiki bat. Orduan, ikusi genuela, mahatxa hartzen den tokian bertan ardoa egin behar dela. Eraman dezakezu olitera, edo eraman dezakezu zarautzera, edo ez dakit eta ardoa egin, edo irulegira eta ardoa egin. Baina eskatzen duena da hemen bertan egitea. Eta bildu behar denean, bildu. Ez lehenago, ez ondoren, ez? Eta ardoa hemen egin.
ardoa aiteko laguntza beti dago aukera ez, jenden laguntza egiteko, eta orduan argi duguna ere arizkune nahi dugula. Orduan baitugu toki batzuk edo gutxi gara buruan, eta horrein hasi bargara, ja, bigarren hanka horri pixka forma baten, mahatsa dugularik, orain ardotegia edo upategia, eta ardoa. Eta hirugarrena izango zen, ja, salmenta eta bastango zuria merkatuan jartzea, ez. Ezakit, upategiarena urtengo uzta iraila urrialdera izaten da ez, urtengo uztarako goiz da ez, upategi bat egiteko pixu bat aurrerago begira izango zen ez. Gure asmoa da, heldu den urteko uztarako izatea upategia presa, urtengo ez daku denborarik emanen, azkenean horrek ere lana duelako, lana inbertsioa, orduen aurtengo uztarako ez gara izibiliko, baina heldu den urteko uzta gure asmoa da hemen ardotzea. Bai, arizkunen egindako upategian ardotzea. Baztanen realitate bat da, ez gaur egunean baztango xuri hemen dugu, arizkunen, eta azkenean zuek nozbait ere ipatu zenuten, ez orain dela urte mordoska bat, baztanen matxe egiten zela, eta gaur egunean ez dela ametsa, realitate bat dela ez. Bueno, hori da, azkenean badaude horti dokumentua komentatzen genuena ez, etxerako egiten zela, zagardoa baino prezio txikia bajoa zuela, orduan olako ardoa izango zela ere, eta bueno, hemen ezina, ez, egina, azkenean, egia da lehen planteatu duzuna, ez, nik uste segurazki zailena hori dela. Ideia duzunetik, edo ikusi duzunean txupadakizu baigorrin egiten ari dela, irulegin ere, eta hemen zerbaitik ez, eta pausua eman orduko, pasatzen dira urteak. Behin pausua eman da, 3 urte dira, eta bitartan bizi behar da ere. Eta ez dago prestatua nekazaritza administrazio mailan adibidez horrelako proiektuentzako. Orduan lan egin behar da, beste toki batzutan, horrek dakar askotan deskuido pixka bat eta egin behar duzun lan ez egitea, baina egia da gaur egun ja realidade badagoela, eta aurten ja urrian bilduko dugula, nola dijoan da ez, baina bilduko dugula eta helduen urtean merkatuan egongo dela baztango xurie. Ardo on bat egitekin ezakit konformatuko zareten, badakigu baztanek erakartzen duela, bertan bizi zaretenak, maitemenduturik zaudete, zuen baztanez eta kanpotik heldu garenak ere ikusten dugu hori ere egia dela, zoragarria da baztan, eta ezakit, asmoa den bakarrikan ardoa egin, edo behar bada upategi bat izatekin aukera izanen duzu, dastaketak egiteko, bertan ardoa saldu, ezakit, proiektu asko beste hankan bat atatzen altzaizu hortikan ere, ez? Beste aukera bat, ez? Bai, azkenean ideia hoi da, matxa guk ekoitzi, ardoa guk egin, eta gero jendeari erakutsi bisitak antolatu, eta dastaketak txiki batzuk egiten aldire, edo hoi da, ez, hirugarren hanka horrek merkaturatzearen hirugarren hanka horren bertze hanka txiki bat eta hor nik uste dute baztanek ematen duela aukera. Bai, eta eta hemen ardo gintzan ez da bertze inor, orduen hori ere gure alde da. Lehenbizikoak izateak beti ematen datzu bertze puntu bat, ez? Landu beharrekoa, baina aukera ematen du horrek ero bisitetarako eta bai. Beti ere gero negu parte horretan, badakigu mastia kimatu bar dela ez, baina eusketa egin bar dela, urten ere ibilizate pixka bat egiten, horrek ere gero lana ekarriko du, baina behin estruktura formaturi dagoelikan lan hori arrezago izanen da, baina hortikan atatzen den adar hori, sarmintori erderaz daitzen den hori, produktu baloratua da ere, ez horre ere etekin jatatzen altzaio ez? Bai, baina guk erabiltzen dugu sua pizteko, ez hor dugu eta sua pizteko. Beste gauza bat, askotan ere, zupentza hemen edo Gipuzko aldean uta bat esaten dena 2 hektaria terdi diela, baina Nafarroan 10 hektaria, ez? Eta 10 hektariatik bai ateratzen diela darrak. Eta badituzte beraiek moldatutako enpakadora batzuk gero saltzeko, ez? Sarmiento horiek edo guk ez, atera ditugu hemendik, atera bertzielako, baina, ikusiko guzera atera bida, eta hori izan daitekela bat, bigarren bat izan daiteke adibidez, ardoa egin da gero, hartzidura egin da gero, oiejo edo azal guzti horiekin, orujoa egiterik ere badago, edo ongarria egiterik ere badago, ateak badaude, orain, suabe, pausuz pausu,
irekitzeko intentzioa badugu bai. Leheno ondu gara lehenbiziko atalean, Mikelekin, lau eta oiaskoekin, baztango arizkungo oiaskoak, arizkungo ardua ere hemen dugu. Azkenean, bastan miresgarria da ikusi eta pixka ze produktua dauden bertan, ez? Askotan esaten du bai, bertako produktuak erosi bar dire eta ematen du tipiko bat dela esatea, baina egia esan, ikusgarria da bertako produktuak ze ona, ze kalitatea duten eta baloratu bar dela, ez? Bai, duela ezain bertze egin genuen Baztango Zaporeak taldearen aurkezpena eta horre azkenean biltzen hasi ginean da ikusi genuen olako eremu txiki batean ze variedadea eta ze diversidadea zegoen 13 produktore elkartu eta hoize badire 10 produktu diferente eta orduen horrek ere ematen dio balio bat hemengo produktoi eta hoize eta ezagutzera ematea jendeak ere ikus dezan ze gauzak egiten diren hemen eta horri balio bat ematea. Bai. Zuek ilusioa jarri duzue, gogoa jartzen ari zarete, baina ikasketak ere esan bi tipo prestatuak zareten, nekazal ingenieriak zarete, bilek ikasketak alor hortatikan ina dituzue, eta ez dakit zuek prestatu zarete, ikasketak hartu dituzue, gogoa jarri duzue, administrazioaren aldetikan, betetzen du administrazioak berari dagokiona edo hor kasortan hankamotz geratzen da pixka bat. Eta teoria da, baina praktika hemen dago. Eta, claro, guk ikasi dugu, baina landu ez, askoare landu behar da. Ez dago prestatu, elako proiektuetarako diru laguntza aldetik edo, claro, esaten dizuana, 3 urte, 4 urte eta bizi behar da, eta nondik bizi. Eta, claro, administrazio aldetik ze diru laguntza jaso dugu. Bueno, orain atera dute PDR barnean nekazaritza ekologikoko diru laguntzak, baina, horrekin zera, hartasi mozteko berri batzuk erosiko ditugu, eta ez da helburu, eta ez dugu horregaitik landatu, ez dator hortik. Ez dago prestatu administrazioa, eta hor erronka bat dago. Benetan ere, proiektua daudenean, eta gazteen proiektuak martxan jarri behar dira, baina lagundu hartzaile. Eta ez dago. Nik uste dut hor hankamotz gelditzen da, zera ekonomikoan, baina nik uste dut burokratikoan, laguntza burokratikoa ere erabat hankamotz dago. Azkenean olako gauza batean hasten zara eta ez dakit laguntza edo errestasunak izan beharrean haunitzetan traba izaten da eta burokrazi karagarria handie da eta azkenean horrek ere batzutan gibelat inarazten datzu, baina bai, nik uste dut administrazioa ez dagoela pres olako proiektuetarako. Bai. Azken finean, beti esaten dugu, zahartzen ari dela, ez? Sektorea zaharkitzen ari dela, eta administrazioak ez du pausurik ematen, ez du laguntzen, eta eskerri baden behintzazu bezalako gazteak sasoitxua direna eta gogotxu sartzen zaretenak, bertako produktuak guk, dastatzeko ez, bestela dan hasiko ziren ez dakin nungo ardua, ez dakin nungo haragia, eta porrot gure zonalde dana ez. Bai, azkenean, azkenean bertako ekonomia hemen bizi garenekin behar dugu, eta hoxe batzuk ekoizten, denek konsumitzen, eta horre badugu erronka denek ere. Azkenean konsumitzaile dena gara, eta nik uste badugula erronka polita. Jende harrituko da, baina guk upategia egiten dugunean, emango dugun kata, xuriaren katan, emango dira utxuko oilaskoak, eta gainera luterien arroltze batekin, Eta hori bertan, ziklo haitzi. Itxia eta bertakoa, autoktonoa. Bai, ikusten dugu betiko moduan jarraitzen duzuela, gogor lanean, eta gogokin, eta guk espero duguna da uzta delikan, iraia urri alde hortara behar, posible dugun da urbiltzen garen pixka bat, matxa bertan delikan, zuek hartu horretikan, irudi batzuk grabatzeko eta elkarrekin beste solasaldi bat horrela gustora egiteko. Eskerrik asko biei eta beste bat arte. Besterik gabe, agur esateko ordua iritsi zaigu eta betiko moduan eskerrak emanez agurtzen gara, zuen arreta hor izaten dugu astero eta datorren saio arte eskerrik asko eta ondo izan.